Samara doktorea da, gizartea, politika eta kulturan, eta irakaslea EHUn, ikus-entzunezko komunikazioan graduatu zen, eta ondoren diskurtso ikerketen gradu ondokoa itzuen Bartzelonan. Kasketak egin bitartean berrian kazetari ere aritu zen, eta badu kronika liburu bat, jakinek berriak eta elkarrek batera ateratzen duten aleka bilduman, nik sinisten dizut izena duna. Hortaz aparte, azken 5-6 urteetan EHUn aritu da doktore tesia egiten eta azkenean izenburu hau jarri zion, Euskal Gatazkaren memoria mediatuak gazteek iragan kolektiboarekiko dituzten pertzepzio eta posizionamenduen analisi diskurtsiboa. Eta okerrezpanago justu duela urte bete, bukatu zenuen, eta arrezkero EHUn jarraitze duzu irakasle lanetan. Hortaz gaurko hitzaldiak konturatuko zineten lotura zuzena duela aipatutako tesiarekin, ze izenburu hauxe jarri dio, besteen lurraldea da iragana, gazteak, gatazka eta memoria trantsitatzeko aukerak. Beste gabe, zurtzako. Vale, egun on denoi eta eskerrik asko zuei gaia hau aukeratzagatik aurtengo jardunalditarako. Atzoko hitzalditatik ikasi dugu, memoria kolektiboari begiratzeko hainbat modu daudela, hainbat helduleku, eta memoria kolektiboa izango baldin bada, polifonikoa izango dela derrigor, ezta? Nik gai honi ikuspegi komunikatibo edo diskursibo batetik heldu nahiko nioke, pixkate komunikazio ikasketen eta pixkat hizkuntzalaritzaren arteko muga horretatik. Ze memoria kolektiboa ulertzen baldin badugu gizarte guztia inplikatzen duen eztabaida nolabait metaforiko baten moduan edo, konturatuko gara hor hainbat ahotsek hartzen dutela parte, ezta? Baina noski ahots bakoitzak ez dauka pixu bera eta hori atzo boterea hitz egin genunean oso agirian gelditu zen, ezta? Zenbat eta ahots gehiago, orduan eta memoria kolektiboagoa izango da, baina noski anitzagoa izango da, ez? Eta printzipioz nik uste dut norabidea hori izan beharko litzatekeela, baina ikusten ari garena justu kontrakoa izaten ari da, ezta? Eta nik gaur eztabaida metaforiko horretatik, orain arte nahiko kanpo gelditu den beste talde baten perspektiba ekarri nahiko nuke, gazteena, edo hobeto esan da, gatazka armatuaren zati handiena pertsonalki gogoratzen ez duten hoiena besterik gabe beranduagi jaio zirelako ordurako, ezta? 80ko hamarkadaren bukaeran eta 2000ko urteen hasieran jaiotako belaunaldi horri buruz ari naiz. Etaren azken urteak haurtzaroan bizi izan zituztenak, edo badaude batzuk ere 2011 arteko bat ere oroitzapen pertsonalik ez daukatenak, ezta? Zuek pentsatu aurten adin nagusitasunera iristen ari direnak, 5 urte baino ez zeuzkatela etak behin betiko suetena eman zuenean, ezta? Eta beraz, aurreko garai guzti horri buruzko beraien ezagutza, derrigorrez hirugarrenen kontakizunetan oinarrituta dago, alegia interdiskurtsiboa da edo mediatua da, ezta? Belaunaldi hau ez da inondik inora protagonistatzat hartzen, beraiek beraien burua ere ez daukate alakotzat, askotan gainera pasotismoa leporatzen zaio edo desinteresa, eta begiratzen zaionean askotan burlaz egiten da edo gehien bat nolabait gure usteak berresteko benetan ez dakitela ezer, ezta? Eta horrekin ez dakit, ematen du aurreko belaunaldiek satisfakzio puntu bat edo jasotzen dutela, hori konfirmatu zetan. Niretzat benetan galdera nahiko kezkagarria da, zergatik horren talde garrantzitsu bat gelditzen da eztabaida metaforiko horretatik kanpo, ezta? Eta bestalde, niri interesatzen zaizkit memoria kolektiboaren eraikuntzan hizkuntzak edo gure eguneroko lengoaiak, hitz egiteko daukagun moduak betetzen dituen funtzioak. Eta horregatik esaten dut ikuspegi diskursiboa batetik hurbiltzen naizela memoriaren ikerketara. Pentsatzen dudalako pertsona arruntek, nolabait esateko, ez bakarrik instituzioek, ez bakarrik politikariek, iraganari buruz sortzen dituzten kontakizun horietan,
bueno, horrek asko esan diezagukela, gizartean nagusitzen ari diren korronte diskursibo eta ideologikoei buruz, ezta? Eta gainera laguntzen digula ulertzen pertsona horiek edo talde horiek nola eraikitzen duten beraien identitatea gai zehatz honekiko, ezta? Eta beraz, bueno, nik tesian belaunaldi honetako kideak elkarrizketatu nitun, eia da iaz defendatu nuela, datuak biltzen 2008an bukatu nuen, orduan ja, bueno, urte batzuk pasa dira, eta ordutik ere beste belaunalditxo bat edo hazi da, ez, orduan etzen asartu ikerketan. Baina, bueno, orduko datuak ekarriko dizkizuet. Eta niretzat kezka ez da inbeste gazteek zer dakiten garai horri buruz, baizik eta nola eraikitzen duten garai horrekiko beraien harremana, beraien identitatearen eta beraien posiziotik edo. Baina adibidez zehatzetara joan aurretik, nik uste garrantzitsua dela memoriari buruzko ohar txiki batzuk ematea, batez ere denok memoria kolektiboaz gauza antzeko ulertzen dugula ziurtatzeko, bale? Orduan, memoria kolektiboa alde batetik eraikuntza narratibo bat da nagusiki, bale? Gogoratzen dugun momentuan sortzen dugun kontakizun erretrospektibo bat da memoria. Gehienetan testuinguru sozial batean egiten duguna, eta horregatikan esaten zuen Maurice Halbwachsek memoria egitan beti dela neurri batean kolektiboa, ez? Gogoratzen dugun momentu horretan, gure ikuspuntu partikularra eta taldearena beti daudelako horrelako eztabaida edo dialektika batean, bale? Bestalde, identitate kolektiboak memoriaren bidez ere eraikitzen dira, edo beste ere batera esateko memoria kolektiboa gutasun baten definiziorako tresna bat da, bale? Iragan partekatuari buruz sortzen ditugun kontakizun horiek, ia beti implikatzen dute ikuspegi normatibo bat, bale? Taldeari buruzko oso oinarrizko galdera batzuei erantzuten dielako memoriak. Eta galdera horiek dira, nor gara gu, alegia, nork osatzen du gogoratzen duen kolektibitate hau, nondik gatoz, eta ondorioz zeintzuk dira gure esperientziak, gure minak, gure pozak, ez? Eta etorkizunera begirako orientazio badauka, ze galdera horien artean dago baita ere, talde bezala noragoaz, ezta? Gure buruari kontatzen diogun historia horretan oinarrituta. Eta beraz zeintzuk dira gure balioak, gure gidalerro horiek, ezta? Galdera guzti hauek, iraganari buruzko diskursoa edo kontakizuna sortzen dugun momentuan erantzuten ditugu, ez? Eta horregatikan gure unean uneko zirkunstantziek eta interesek eragiten dute, eta horregatikan memoria aldakorra da. Ez dugu berdin oraituko orain, edo hemendikan 10 urtera beste egoera batean, beste publiko baten aurrean, beste zirkunstantzia batzuetan, ezta? Eta beraz, memoriaz hitz egiten dugunean, memoriaz da bakarrik nostalgiazko album familiar hori, baizik eta gure gaurkotasunaren definizio nahiko zehatz bat ematen duen, eta gainera moralki oso kargatuta dagoen kontakizun bat da, portaera arau batzuk dakartzana berarekin, ezta? Eta horregatikan distorsio pila bat sufritzen dituena baita ere. Eta hain zuzen ere, gazteekin hitz egiteko tarte hartzen baldin badugu, ikusiko duguna da alderdi normatibo hori erabat barneratuta daukatela eta gainera erabat dominantea dela beraien pertzepzioetan edo beraien diskursoetan Euskal Gatazkari buruz hitz egiterakoan. Nahi askotan gertatu zait, saiatu naizela beraiei aktore edo gertakari zehatzei buruzko deskribapenak eskatzen besterik gabe, nola eskribatuko zenuke aktore hau, zer gertatu zen toki honetan, urte honetan, ez? Eta beraiek erantzunak deskribapenekin abiatu aurretik ebaluazio moralekin abiatzea, ez? Eta ikusiko dugu adibide bat. Espero dut letra nahiko handia izatea, atzekoek irakurri ahal izateko, baina irakurriko dizuet alare, bale? Hau da Xan deitu diodan parte hartzaile batekin egindako elkarrizketa bat, Xanek momentu horretan 15 urte zeuzkan eta Hendaiakoa da. Eta nik galdetzen diot, nola deskribatuko zenuke orokorrean etaren jarduna? Eta bera galdetzen dit, urte hauetan edo lehenago? Eta nik, hasi zenetik, morla orokorrean, ez? Eta bere erantzuna da, uste dut hasieran egin zutena ongi dela. Esan nahi dut, bai, ongi dela, hor badago barne negoziazio bat bere buruarekin, ezta? Ondo dago, ez dago, Baina gero egin dituzela ekintza batzuk ez zirela ez dakit, ustez nahi bada ez dakit. Helburua bezala baldin bazen frankismoa eta hori dena gelditzea ez ziren biktima inozente batzuk erail behar, ez dakit.
adibidez hiperkorrean bezala, ez? Nire ustez hori ez da egin behar. Ez dakit, nahi badugu zerbait lortu, ez dakit, ni nago violentziaren aurka, baina adibidez jartzen ba naiz hor, etako ideian bezala, egin dutenean hori, ba ez dakit, hasieran egin dutena ongi bezala, gauza batzuk direktuak bezala, baina gero joan direla ez dakit. Ez direla joan direktura, joan direla adibidez hiltzen enpresako batzuk, eta hori ez da oso direktua Espainiako estatuarekin. Bueno, nik nola egiten dut lan horrelako pasarteak dauzkadanean, ezta? Ni saiatzen naiz patroi diskursibo edo linguistiko batzuk identifikatzen, zerbait esaten didatenak hizlari horrek gai horrekiko daukan posizionamentuaren inguruan, ezta? Eta orduan, bueno, zer ikusten dut? Alde batetik ikusten dut nik Xani deskribapen bat eskatu diodan arren, eta deskribapen hori oso aseptikoa izan ziteken arren, ez diodalako bestelako baldintzarik jarri, berak ja ebaluazio propio batekin abiatzen du, ez? Beharra ikusten du nolabait gutxiengo moral bat edo, ez, betetzeko hizlari bezala edo mintzakide bezala legitimatua izateko hasteko, ezta? Eta orduan, hor badago barne negoziazio bat, hasieran ongi, gero gaizki, bueno, esan nahi dut, bueno, bai, beltzez markatuta daukazuen zati honetan, esan nahi dut bueno bai honetan, ikusten dena da, bera daukala barne eztabaida bat, kanpotik ezagutzen dituen diskurso batzuekin, ezta? Berak bere burua ebaluatzen du hitz egiten ari dan momentuan. Gauza bada bere iritzia, hasieran ondo zegoen, baina bera kontziente da, kanpotik seguruenik existitzen dela diskurso nagusi bat esaten diona edo ez. Eta orduan, hori bere buruan aktibatzen da, eta badago barne negoziazio bat, ezta? Eta hortik handoa eraikitzen pixkat bere posizioa. Sumatuko ditugu ere pasarte hauetan, gizartetik ezagutzen ditugun makronarratiba edo diskurso nagusi batzuk. Adibidez, atzo ere atera zen bi faseen narratiba horrena, ez? Frankismora arte nolabait legitimatu daiteke, frankismotik aurrera ez, ezta? Eta hau ere da gauza bat, etengabe errepikatzen dena gazteen narratibetan, badelako besterik gabe beraien ingurune sozialetik ikasi duten zerbait, ezta? Eta reproduzitzen dutena. Horregatik argumentatzen dut memoria hau dela nagusiki mediatua edo interdiskursiboa, ezta? Etengabe sumatzen direlako, eta seguruen gure diskursoetan ere sumateko lirateke, eragin sozial horiek nolabait, ez? Ikusten da ere identitate kolektibo bat badagoela, ez? Ikusten fijatzen baldin bagara, lehen pertsona plurala nola erabiltzen duen, ezta? Nahi badugu zerbait lortu, hor, Xanek bere burua kokatzen du, nolabait identitate kolektibo zabalago baten barruan, ez? Talde baten barruan, hor da gu hori lortu nahi duguna. Berezetari buruzko deskribapen bat eskatu diot, berak 15 urte dauzka, ezinezkoa da inoizetan egon izana, baina identifikazio bat dago, ezta? Eta hor badago identitate historiko baten arrasto bat nolabait bere diskurso horretan, ezta? Baina aldi berean, horrek gero talka egiten du, pixkat bere garaian edo tokatu zaion mandatu horrekin dela violentziaren aurka egon behar da, ezta? Gaur egun. Eta, bueno, hor badago modalizazioaren bidez, ez ikusten da, adibidez modalizazio deontikoa esaten dugu obligazioarekin zerikusia daukana, ez? Eta berak esaten duen hori ez da egin behar, hor badago gizarteko arauen espresio bat baita ere, ezta? Bueno, gero, pasarte honetan ere harreta ematen du, ez ditut markatu, baina ez dakit zuei harreta eman dizuen, irakurtzen itzan bitartean zenbat aldiz esaten duen ez dakit. Eta ez dakit da muletila bat, baina aldi berean da gure burua edo beraien burua kasu honetan mintzakide bezala legitimatzeko eskaera bat. Alegia, sentitzen dute ez dagokiela honi buruz hitz egitea, eta orduan ez jakin modura agertzeak nolabait aukera ematen die pixkanaka parte hartzeko eztabaida horretan. Zetonu oso kategorikoko erantzunak, jakintza handikoak izango balira bezala, ez dizkiote beraien buruari onartzen, bale? Eta keinu guzti hauek, baitare lehendik esandakoari egindako keinu hauek, ezta? Edo diskurso sozial horiek egiten zaizkien keinu horiek, benetan dira legitimitate eskaerak ia da eraikita dagoen eztabaida sozial horretan parte hartzeko, bale? Edo bestera batera esan da, beraiek iritsi zirenerako, arauak ja jarrita zeuzkan harreman sare baten edo diskurso haril baten moduan ikusten dute Euskal Gatazka, ez? Eta gainera ez dute sentitzen inork benetan gonbidatu dituenik. Orduan, tentua handiz dabiltza, honi buruz hitz egiterakoan,
hanka sartzeak ere beldurra handia ematen dielako. Ze horre gainera berresten du beraien ez jakin posizio hori gizarteak eman diena, ezta? Eta beraiek oso barneratuta daukaten eta konbentzituta daude. Eta horregatik oso ohikoa da horrelako legitimitatearen bernegoziazioak eta ikustea beraien diskursoetan. Edo, adibidez kasu honetan Garik dioen moduan, asmatutako izenak dira, aldatutakoa dira, baina adinak eta herriak hala dira, Garik oso modu politean esaten du, nik adinkideak dauzkat, osea, bost axola zaiela. Eta eurentzako da, hori, lo innombrable. Harry Potterren Voldemort dena, eta da, ezin da ipatu. Eta ez dakite ezer, ez dutelako bizi izan, osea, ez familia ez dagoen politikan sartuta, orduan ez zaie iritsi, eta nik uste dagoela pasotismo bat oso handia, eta ja aztuta bezala. Osea, gertatu ez balitz bezala, eta duela urte asko izan balitz bezala, ez direnean hainbeste urte. Eta nik galdetzen diot, tabu sentsazioa daukazu gai honen inguruan, ezin dela hitz egin? Hori da segun ze alderekin, baina bai, osea, nik kuadrilla arruntarekin uste du sekula ez genuela hitz eginetari buruz, ez bada txiste bat egiteko. Horrere dago, ez dakit ez, elementu kurioso bat, eta da nola umoreak zabaltzen dituen esangarriak direnaren espaziotxo batzuk implizituak ez direlako ahoskatu behar, ezta? Umoreak baimena ematen du edo aukera ematen du hainbat gauza esan gabe esateko, ezta? Baina esaten du, baina serio, ez dugu hitz egin inoiz, ez sufrimenduaz, ez herri izan den, eta ez dakit, nik nire partetik ikusten dut informazio falta nabari bat, ezta? Eta, nik uste dut Voldemort figurak oso ondo irudikatzen dula, ez? Beraientzat guzti honek esan nahi duena, eta baita ere ilustratzen du oso ondo nola tabuak eta ez ezagutzak eramaten duten isiltasunera, ez? Interes faltak baino askoz gehiago, beldurra da ahoa zabaldu eta okerreko zerbait esatea nola bait, ez? Eta horrek aldi berean tabuare agotzen du, ez dira ausartzen galdetzera, eta sentitzen dute gauza asko jakin beharko lituzketela honezkero, naiz eta inork ez dizkien benetan azalduz, ez dago apenas testu libururik, etxe askotan ez da hitz egiten, edo helduek ere ez dakiten nola hitz egin gaiari buruz, eta orduan, ze baliabide eman dizkiegu benetan, ez? Horri buruz hitz egiteko. Eta gero kuriosoa da ere, etaren beraren pertzepzio kontraesankor horretan, ez? Alde batetikan bere presentzia nahiko universala da ezagutza kolektiboan, mundu guztiak ezagutzen du eta behintzat kontzeptu bezala, baina bestalde batetikan tabuak eta ez jakintasunak eragozten diete benetan horri buruz hitz egitea eta galdetzea, ez? Eta horrek, areagotu egiten ditu bai tabua eta bai ez jakintasuna, ezta? Eta orain nahiko nuke meloi txikitxo bat ireki, uste dudalako guzti honen azpian badagoela sozialki eraiki dugun kontzepzio bat, atzo Maiderrek esaten zunaren aritik, ez? Zentralidadearen eta ertzetako gauzen kontzepzioaren aritik, zeinetan gatazka biolentoaren narratiba bat lehenetsi dugun. Eta gatazkari buruz orokortzen ari da biolentzia fisikoan asko zentratzen den diskurso bat, eta gazte dagokienez, honek ondorio oso arriskutsuak dauzka zergatik. Beraientzat gatazka delako biolentzia fisikoa, biktimak dira biolentzia fisikoari sufritu dutenak eta bereziki hildakoak, eta ondorioz gatazkari buruz hitz egiteko legitimitatea daukaten esperientziak dira bakarrik horri lotutakoak. Eta gainerako guztiak, ez dira benetako esperientziak. Zer gertatzen da? Belaunaldi honetan, ia inork ez daukala modu horretako esperientziarik. Ez? Beraiek dauzkaten bestelako esperientziak, badirenak ere esperientziak eta badirenak ere ezagutza, ze ikasi dituzte aurre iritziak, ikasi dituzte emozioak, ikasi dituzte portaerak, badauzkate eskema mental zehatz batzuk, sanaiet, gatazkaren arrastoak noski baietz bizi izan dituztela, baina ez dauzkate baliozko ezagutzatzat. Eta orduan joten zera beraikin gaiari buruz hitz egitera eta esaten dizute, eskenik hau ez dut bizi izan. Eta gero pixkanak agaldetzen azten zera eta konturatzen zera, noski baietz bizi izan duzula. Baina hain besteko indarra dauka biolentzia fisikoaren zentralidade horrek, hortik kanpoko esperientzia guztiak erabat ikusezin eta baliori gabe gelditzen direna nola baitez. Eta beraz hor sortzen da distantzia oso handi bat, ez? Distantzia identitario bat, kognitiboa. Beraiek ez direlako nolabait
Eraikitzen dute ez metafora, gainera, beraiek metaforetan ere islatzen dute askotan, ez? Erabiltzen dituzten metafora geografiko asko. Ez dakite, ze gu ez geunden hor, edo ni ez naiz gai horretan sartzen, badakizu, edo ez dut zuzenean bizi izan. Karo, eta hor eraikitzen dute, horrelako kontzepzio bat, erdigune batena, ez? Esango dugu, bataila, ez? Edo zelai zentral horrena, hori sufritzen duen lehenbiziko lerro batena, eta hor daude aurreko belaunaldiak eta bereziki violentzia fisikoa ikusi edo sufritu dutenak, eta gero, nolabe daude beste eraztunak, bigarren, hirugarren lerroak edo laugarren lerroak, ez? Eta beraiek kokatzen dira erabat ertzean. Eta hori zuzenean lotuta doa, eztabaida horretan parte hartzeko legitimitatearekin, zezu ez bazera nahiko protagonista, zer dagokizu kontatzea, ezta? Eta oso arriskutsua da. Bai, gainera eramaten du gatazkaren xehetasunen ulertezintasun batera, dena kontzentratzen da etaren jardunean, eta bereziki etaren jardun violentoenean, eta hortik aparte oso zaila da beste zer ikustea, eta jardun hori bera ulertzeko ere zailtasun handiak sortzen dira. Adibidez, eta jarrikarriko dizuet, adibide bat, behar bada dauzkadanen artean muturrekoena dena, baina ideia oso argi bat ematen duena, bale? Hau da Barakaldun egindako elkarrizketa bat, berez gazteleraz egin nuen, oinitzulin dizuet, eta nik galdetzen diot, zure gurasoak eta hitz egiten entzuten dituzunean, zer ulertarazi izan dizute? Eta berak esaten dit, mutil honek, behin gogoratzen naiz, etxera joan nintzela eta galdetu niela, zer da eta? Eta zeren niri gelan esan zidaten, emakume hile horiak eta emakume hile ilunekoak hiltzen zituztela. Zerenak, emataban arrubia sin morenas. Ez dakit zergatik, eta orduan nik nire baitarako nion, zergatik hiltzen dituzte emakume hile horiak eta hile ilunekoak. Eta esan zidaten, ez, edo nor, etxez etxe joango balira bezala edo horrelako zerbait. Eta eurek nahi zutena hiltzen zutela, alegia ez emakume izategatik edo horrelako zerbait, baizik eta edozein arrazoirengatik. Hau behar bada da, hori esan dizuet, ez? Adibide guztien artean muturrekoena, baina ez da inundik inora salbuespena. Zer gertatzen da hemen? Alexek, benetan dauka ezagutzazko utxune bat Euskal Gatazkari dagokionean, eta baita ere, etari dagokionean, biztan da, ez du ezagutzen, ez ditu ezagutzen haren helburuak, ez ditu ezagutzen haren ohiko metodoak, eta ez da ere gatazkaren oinarri politikoa ere. Horri buruz inork ez dio inoiz hitz egin. Eta ondorioz, hori ordezkatzen du horrelako violentzia indiskriminatuzko eta improvisatuzko narratiba batekin, oso bat datorrena, seguruenik iritsi zaion terrorismoaren frame edo marko horrekin, ez da, diskurso oso muturreko horrekin, eta nolabait horren kontzeptuak edo, ez, atxikitzen dizkio, ez da? Eta elaborazio horretan zehar, bazkenean gertakizunen deskribapen bakasi fikzionalizatu bati ematen dio bide, ez da, etxez etxe joaterena behar bada pelikula batetik ekarri du ona, ez? Baina, xehetasun horiek, Alexek nahiko libreki txertatu dituenak, betetzen dute funtzio oso zehatz bat bere diskursoaren barruko koherentziaren eraikuntzan. Guretzako, hau ez da egia, badakigu ez dela, gure egia historikoa beste bada, biztan da, baina Alexentzat egia da, ez du besterik izan eskura, ez da, eta besterik ez daukanean eskura, daukan tokitik tiratzen du. Eta zer da daukanena, behar bada izango dira pelikulak, izango dira bideojokoak, auskalo, ez da? Terrorismoa, violentzia, eta horrekin betetzen dut nire narratiba nola baitez. Zergatik, berak ez duelako ulertzen, irrazional bezala ebaluatzen duelako, eta violentzia hutsaren narratiba zentral horrek, irudikatzen duna Euskal Gatazka, eta existitzen dana, denodakigu existitzen dela, irudikatzen duena gatazka, ez dakite, irrazionaletik sortutako violentzia bat bezala, ez? Eta gainera askotan diskurso ofizialak, ez dakite, ez ote doazen gero eta gehiago urruntza. Azkenean ondorio bezala daukate, jendeak, eta batez ere kasu honetan gaztek, ez dutela ulertzen azpian zer dagoen. Eta ulertzen ez duzuna, absurdoaren narratiba batean kokatzen duzu. Eta gainera deskonektatzen duzu. Eta horrek bai eramaten duela desinteres batera. Zespaldi mazera gai ulertzeko gauzak zergatik gertatu ziren, horrelako narratibak eraikitzen bokatzen duzu azkenean. Ondorioz, atzo asko hitz egin genuen, ez? Egia existitzen da, ez da existitzen, badago egia historiko bat, subjektiboa da, objektiboa da. Nik uste dut, gauzak egiak direla, guk egiatzat hartzen baditugu egia dira bere ondorioetan, ezta?
eta memoria ere horrela da. Ezakitu honik antartetxo badauka, bukatzen joateko, baina niretzat alferrik da galdetzea, ea kasu honetan gazteen ezagutza, baina izan daiteke beste edonorena, ea zuzena edo okerra den, hori egia da edo hori gezurra da, edo asko edo gutxi ote dakiten gatazkari buruz. Nik uste galdetu behar duguna, dela alde batetik, zer esaten diguten diskurso hauek beraien inguruko, edo azten ari diren testu inguru sozial horri buruz, asko esaten digutelako, eta bigarrenik ze funtzio betetzen duten narratiba horiek beraien identitate kolektiboen eraikuntzan. Beraiek nola kokatzen dira gai honen aurrean eta hori nola islatzen dute, erabiltzen duten hizkuntzaren bidez. Ze beharra da narratiba horiek guri egiazkoagoak edo fikzionalagoak irituko zaizkigu gure posizioaren arabera. Baina edozein kasutan funtzio oso zehatz bat betetzen dute beraiek eraikitzen ari diren esanahi sistema, edo signifikazio sistema horren barruan. Beraien munduari nolabait zentzua ematen dioten koordenada bihurtzen direlako, ezta? Eta beraz, zein tresna dauzkate eskura edo koordenada horiek eraikitzeko? Esangarria denaren eremu hori nahiko zabala da hor interpretazio berriak onartzeko, edo murrizten goaz eremu hori besteak beste beraienak ez diren konplexu eta beldur batzuen ondorioz. Eta iragan kolektiboaz eta bertako gatazkez hitz egitea demorarekin errazagoa bihurtzen ari da edo zailagoa bihurtzen ari zaigu. Galdera horiek enozte zait. Eskerrik asko.